lagunekin. Batzuk Gernikan, haietan eta beste batzuk etxean. Etxean, izarrita eta ondo txanda, ondo ikusi genuen partido. Lonjan ikusi nuen, beste lagun batekin, eta izugarrizkoa izan zen. Oso ondo. Beti bezala, atletik biotxan daukagu. Bilbora etorri ginen eta, zeiretara itxaron genuen metroa hartzeko. Bai. Nik ez, zer egon lotan ja. Eta bai. Imaginatzen dut. Gure adinarekin ja, hobeto etxean, atxekaldean ikusten gauza. Hombre. Eta gaur ere, hori gara prest, dena motu. Atletizale batentzat, aspaldiko amets bat, eta azkenengoko final guztia jokatu da gero, kristonako ilusio bat, eta gehiago etorriko den esperantza eta gogu esartzen da dela holako momentu batek, ez? Gure kasuan, 20 urte ditugu eta urte asko gara hau itxauten, eta, sentsazio izugarria izan da, hemen egon gara hau ezagutu barik, eta, kristoren izan da. Ahí,